Kaixo, zer moduz, gu energiaz beterik gator gaur, osasuntxu sukaldatzeko asmoz, gure aspaldiko lagunarekin, Ane Otegi. Kaixo, egunon. Bueno, aspaldiko laguna, baina gaur proiektu berri askorekin dator, hortaz hitz egingo du pixkat beranduxo. Hori da. Eta lehenengo lanen. Hori da, lehenengo lanen, beti lana aurretik, Ainhoa. Zemu zade? Ondo, zure bai? Oso ondo. Bai, bai, ondo, gustoa, hemen, bizen? Bai, beti bezala, bakizu. Postekoa da, gustoa ikustea hemen, dortzizatenen da. Gustoa tenia. Bueno, gaur esan dezu, energitxu gatozela eta, bueno, gaur irabiatu bat prestatuko dugu lehenik eta behin, osasuntxoa, zuk esan dezu bezala, eta energiaz betetzekoa. Eta irabiatu hau izango da sagar, paxa eta fruitu lehorrekin egingo dugu. Irabiatuak normalean, oizko eran, esnearekin egiten dira, guk esnea kendu egin dugu eta esne vegetalak ekarri dugu, gaurkoan arroz esnea ekarri dugu. Arroz esnea, baina edozein esneakin leike? Edozein esneakin indaike, hala ere, bueno, esplikatuko dugu pixka bat, esne guztiak, esne vegetalak ez dauzkate propietate berdinak. Bai? Orduan, bueno, baina osagaiak oso errezak dira, eta hori dira. Esne vegetala, paxak, sagarra, guk urrak ekarri ditugu eta kanela hautsa, pixkatxo bat. Bale. Udazkeneko tokia duke, ez? Bai, guain udazkenen gaude. Udarako eta beste batzukola. Bai, hoi da, beste gauza tipo batekin, edo fruta freskoarekin, baina egia da orain garaian garaiko gauzak saiatzen garela beti, eta, bueno, batez ere zer bilatzen dugun, ez? Pixka bat, energi hori bilatzen dugu, adibidez, mendira joaten geranean, orain udazkenean ere, uda bukatu da, berriro ekiten diogu, ariketa fisikoari, gorputza ere, ez dago berdin, udazkena oso etapa gogorra da gorputzarentzako, eta batzuetan baztuiten zaigu ez, udaberria beti dela, baina udazkena oso momentu... Udaberri neba izaten ez? Transizio momentu horiek ez diala, gorputzantzako ez diala... Baina udaberrian egia da iriki egiten gehala, ze azkenean energia aktibatu egiten da, eta bueno, temperatura gora doa, eta beste era batera, ez? Udara begira ja gogotxu... Bai, eta orduan batez ere alergiak etortzea, ze suspertzerako prozesu hortan gorputzak erreakzioa bezala edukitzen du. Orain aldiz kontrakoa egiten da. Gorputza dena beraka doa. Baina kontutan eduki irailean oraindik temperatura oso altuak izaten direla, eta derrepente urrian sartzen garaia humedadea, beste ongo tipo batzuk, virus asko izaten dira, eta egia da, gorputza oraindik ez dagoela prest. Orduan, transizio hori, itxiera momentu hori, nahiko bortitza izaten da. Eta gero, egoizekin nola esaten dut, ez? Buruk eta presioak aldatzen dira. Orduan bai egia da, energiak asko muitzen direla, eta saiatu bergea, batez ere, esan dezu ez, udan irabiatuak, guk irabiatu hau egiteko, berotu egin behar dugu esnea adibidez. Eta, ez du ematen, baina bai egia daia, udazken partean eta hotza hasten denean, behar ditugula prestaketak pixka bat, berosiagoak. Eta sutik pasatakoak, entxaladak egin behar balin baditugu, barazkiren bat edo behintzet sutik pasatu, pixka bat goxatu. Azkenen barazkiak freskoak eta gordinak daudenean, ematen digute energia azkarrago bat bezala, baina pixka bat berotzen balin baditugu eta sutatik pasatzen baditugu, gozogoak dira. Irabiatu hau, kasu honetan, frutakin, baina barazki batzukin bai egin daitezke, askotan ikusten du, irabiatu energetiko horiek, azenarioa, horrelako barazkiak eta? Bai, hombre, azkenen da, zer bilatzen dezun, horri emango dizkiozu, behar dituzun elikagaiak. Barazkiekin egiten direnak, batez ere izaten dira, eta oso modan jarri diren, depuratibo horiek. Orduan, baita ere pixka bat kontutan eduki behar dugu, depuratibo eta edateko dieta guzti horiek sortzen dira batez ere estatu batuetan, Kalifornia inguruan, eta han temperaturak ere eta bizitza estiloa ikusirik hemengoarekin. Eta orduan baita ere, gorputzari estetikoki garrantzi handia ematen diote, bakoitzak ikusi bat du, zer egin nahi dion bere gorputzari. Gu beti saiatzen gara, gure gorputza errespetatzen, ez? Zuk esan duzu proiektu berria. Guk orain osoa, sukaldaritza eta ikaskuntzan, gure filosofia beti da, gorputza errespetatu. Eta hemen garen lekukoak izan da, gure gauzak erabili, gure bizitza erritmoa ere pixka bat, konsienteak izan, ez? Ez gira bizi surf tabla baten igota egun guztia. Hemen aizkora erabiltzen da, mendira juten geha, eta gure txuleta eta gure sagardotegia ere badauzkagu. Guk ez dugu nahi hori alderatu,
eta hartu bizitza estilo bat, no? Azkenen garaiko produktuak eta bertako produktuak bertako bizimodura egokituta da. Hemengo baserrietatik ateratzen dena, aldala beti ere ekologikoa, gehigarri kimikorik ez duen gauzarik, prozesu handiak ere ez, esan nahi dut, sukaldatu bai, baina betiko sukaldaritza edo, saiatzen gara bintzet. Betiko sukaldaritzan hasiko ez? Bestela itzeiten hastea eta ez bat iredik ez ezer. Ez ezer ez, hori da. Nondik hasi? Guk egin behar duguna orain, da pasak arroz esnean pixka bat epeldu egingo ditugu, horrela lortuko dugu pasa hidratatzea, hau da, ura edo likido hori betetzea, horrek egingo du gozotasuna, pasaren berezko gozotasuna pixka bat bizitu, altxatu, eta horrek emango dio azukre puntua, berezko pasak, eta sagarrak emango dio. Ez diogu botako bestelako azukrerik, bai? Ondo. Orduan, piztu iazu. Aipatu duzu, ikasita aukezu. Lehen probatu detara. Esan duzu, esne bakoitzak, esne vegetal bakoitzak bere propietate dauzkela, kasu honetan arroz esnea. Arroz esnea aukeratu dugu, arroz esnea berez nahiko gozoa dalako, eta, proteikoa da, baina ez da olo esne bat bezala, ez? Adibidez, soja esnea asko erabili izan da. Soja esneak erateko baraurik prozesurik gabe, hau da, egosketarik gabe, eta ez da oso digestiboa, ze leka baten esnekia da, likidoa da, azken finean. Orduan, gasak ematen ditu, lixerik eta prozesuaren nahiko gogorra izaten da, bai? Orduan, soja esnea oso nahi izaten da, sukaldatzeko. Hau da, bizkotxoak egiteko, proteina asko dauko, orduan bizkotxo bat egiten dezunean, proteina behar dezu. Bai, arrautza ere, proteina da, orduan, horren alderako. Olo esnea erabili dezakegu erateko, beste tekstura bat dauka eta adibidez kafe esneetarako eta apar gehiago eta gorputz gehiago dauka. Krematxu bezala ditzen, likido asko, ura asko dauketela. Bai, azkenen dira oloa hartu edo arroza hartu urarekin beratzen utzi eta gero zuk hori irabiatzen duzunean suertatzen da likido hori, hori da esne vegetala. Eta arroz esneak zer dauka ona? Adibidez nahi gustatzen zait postretarako, gozea dalako. Osoa, bai. Guk arroz esnearekin egiten dugu arroz esnea, baina egiten dugu arroz integrala egosi, gero esnea limoi eta kanelarekin arrozaren esnea egosi, eta gero dena nahasten dugu panela pixkatekin, azukre beltzarekin. Ordu lortzen duzu, postre bat, lakteori gabekoa, apenas gantzik ez duena, baina arroz esne bat hartu ezin donarentzako kriston gutizia da. Ordu nau, epeltzen hasten geha, oso fuerte ez, hola ondo edo? Pixka bat, ez du komeni ez da irakitea, bai? Eta pasa jarriko ditugu. Nik eskukara bat errezetan jarri dizuet, ez du behar kriston pila izan nahi nerez. Hemen, gehitu dizkazkezute beste zapore batzuk. Adibidez? Adibidez, txai tea, esneetan egiten da. Hau izango litzateke txai estiloko bat, baina eusko txai izango litzake, bai? Zuek egin nahi balin badezute txai tea, adibidez, kardamomoa botatzen diote, piper hauts beltza botatzen diote. Espezia asko dauken tea da. Hori, bai, orduan, kurkuma botatzen diote. Etxean balin badituzue eta gustoko balin badituzue, orain bota bartzaizkie, bai? Ze behar dute gantz bat zaporeak eta barneratzeko. Orduan egiten dana da, esnetan irakiten dira, espezio horiek. Eta askatu egiten da. Eta gero hori kolatu egiten da, bai? Orduan, guk egingo duguna da, kanela hautsa hemen botako dugu pixka bat, horrek emateko, gure sagartarta antzeko zapore hori. Eta horren egingo dugu, sagarra zuritu egingo dugu. Tori, nik lanen jarri gaur ez zarriken. Ez ez du zer Nahizu... ez. Nahi dut irabiatzeko pote bat. Bai? Irabia gaioaren edalontzia adibidez. Eta plater bat, behar duzu, azalantzako? Bai, igual bai, honekin baino eta eskerrik asko hainoa. Bueno, eta zer da osoa? Asizia baino... Osoa da plataforma bat da, azken finean. Plataforma digitala da, bai Facebookean eta Instagramean gaude. Eta guk egiten duguna da... Erabat online daude, eh? Bai, gaur egun... Egunero bideok eta jartzen nola sukaltzatzen nahi Egunero ez. Aldegun einean egiten ditugu gauzak, ze bestela erotuko geha. Oraindik ez geha youtuberrak, izango geha. Itxoin eta ikusiko zuen. Gu sortu ginen azkenean,
behin elkarrizketa bat edukitzen ari nintzen hemen Goierriko sukaldeak montatzen dituen langile batekin. Eta berak esan ziten ja Goierrin bigarren sukaldea zala, montatzen zuena sukalderik gabe. Barkatu? Barkatu. Eta entzimera jarrita? Sukaldea supermoñoine jarrita, hau jaitzaldu mardeo, jazta berotu da, ikusten duzu eki ateratzen dara, nahiko. Eta utziko dugu pixkator. Pasak hartu dezan, inberdana da, irakiten jartzen denen? Irakiten ez, berotzen danean, nahiko. Sukaldea gabet da, nonzuk sukaldea diseinatzen dezun, kriston polita guzten dezun, eta gero ipintzen dezu mikrouin labe bat multifuntzioa dena. Eta ez dezu sukalderi jartzen. Ze garbia. Oso garbia. Hori da, gorputzantzako, gaurko sukaldeak oso garbiak daudela. Eta orduan guk hor, egia da pixkat erreflexio hori egin gendula, ez? Gure generazioko gazteak edo, ez gehain gazteak? Gazteak. Bizi izan dugu sukaldea. Hau da, guk akaso ez dugu sukaldatu gure amonak edo gure amak bezala. Gure ama, gure amona sukaldea. Baina egunero sukaldea piztuta zegoen, usaia usaitzen zen, gastatzen genduen, ikusi egiten genduen. Gu badakigu porru patata bat gutxi gora bera zen baten eta nola egiten den. Gaur egungo gazte batei esaten diozu, porru patata bat, ze movida. Ke ba, porru patata bat tita egiten duzu. Orduan egia da hor, pixka bat esan gendula, nik 10 urtetan jatetxe bat eduki dut, eta sukaldaritza osasuntsua bultzatzen saiatu izan naiz. Ez zea iristen. Zuk nahi dezu, eta suertatzen da uzten dezula, eta esaten zu, nik egin nahi dut, zeo zer horrekin. Eta sukaldaritza osasuntsu honi osoa Vanessa Blázquezetan igara, aneotegi, ni sukaldaria naiz, eta Vanessa Blázquez irakaslea da. Eta bera sare sozialetan mugitzen da orduan, idea sortu zen, eta esan genuen guazen sukaldaritza horrekatu hori bultzatzea. Baina ez, txatxi-guatxi modura. Ze azkenean, batzutan jartzen zea, errezeta osasuntxu bat behidatzen, eta da, kalea ezakin nundik, ezakin nungo espirulina, ezakin ez den nahi inor ofenditu. Baina hemen 1000 gauza dauzkagu oso osasuntxu jateko, prestaketa hori da. Sukaldaritza euskalduna beti izan da sukaldaritza garbia, nahiz eta proteina animalik gehiegi jaten dugun, eta hori bai da pixka bat berrikusi beharko gendukela, baina eta hori da asmoa, azkenean hori da, konsienteki ikasten erakustea ez, nola sukaldatu, zer elikagai sartzen ditugun gure gorputzean, eta nola gure gorputzari eta gure harimari egiten dioten, eragiten dioten. Eta hori dena, Facebooken, Instagramen... Eta kursilloak egiten. Eta kursilloak, goi aparte gero kursilloak, dena ez dela online mundua eta... Ez, online ez da dena ikasten. Eta harreman hori bai mantendu bat da. Eta leiho bat da, azkenean nik usten dut plataforma digitalak eta telebista ere hori dela, ez da? Zu leiho bat zara eta erakusten dituzu gauzak, baina bai behar dezu jendea gerturatu. Eta hemen bai gea fisikoak gea. Eta galderak iteko, eta esperintzia izateko, eta ez? Txeko Andre Euskalduna eta Txeko Gizon Euskalduna behar dugu ikusi, dastatu eta esan. Bale, konbentzitu nazu. Bai, hori da. Eta ni hortan... Ona zera ez, konbentzite. Moldatzen naizela. Ikusten duzu hemen, ja pasak, ez da ikusten, igual goiara bat... Bida, erakutsiko diogu. Baina pasak abar dugu. Pasa nahiz du. Pasa ikusten nahi dut, eta orduan... Hemen ikusten dena da, pasaia pixka bat puztu dala, eta tamainaz loditu egin dala. Hau garrantzitsua da, ze azkenean ez badezu hidratatzen, pasia gelditzen da inaktiboa bezala. Zuk horrela egiten dezuna da, aktibatu. Beroak eta sua hori da. Aktibatu egiten du, bai? Orduan, pixka bat hori da asmoa. Aktibatu da zaporea askatzea? Aktibatu da dana. Aktibatu da. Zuk zereal bat aktibatu egiten duzu, adibidez uretan germinatuta, bai? Zuk zereal bat daukazunean, arroza, edo oloa, berdintzait, edo artoa, lehorra dagoenean ez du ez egiten, esan zuk hor daukazu, eta hori mantentzen da. Uretan jartzen badezu, zer egiten du? Hazi batek. Hazia? Haziak. Hidratatu ja. Hori da, hidratatu egiten da, baina germinatu egiten du. Bale. Bai? Orduan, hori da aktibazioa. Eta suarekin ere aktibatu egiten duzu. Orduan, elikagaiak guk osoan ere pixka bat atenditzen dugu bakoitzak energi bat daukala. Guk energia bat daukagu, animaliek ere,
haizeak ere energia bat ez, gaur esan duzu, ego haizeak. Ego haizea, baina azkeneko ego haizea. Hori ere energiak dira, azkenen dana da energia. Ez bakarrik argiaren energia edo mikrouhilabearen energia. Bueno, pixka bat ere, elikagai bakoitzak duen energia. Hori aktibatzen badezu, errezago barneratuko duzu. Eta hobeto iritsiko zaizkizu propietateak. Bale, oso ondo. Eta erresa daudena saltzea? Nik usten da baietz, nik usten den geroz eta... Adin batetik aurrea baita? Batez ere, adin batetik aurrea. Nun... A ber, aran paxak eta dena ezagutze ditu, urrak ezagutze ditu. Baina, horrelako sukaldaritza bat, ez da inoikoa, segun zetxetan. Nik usten dut, azkenean, gu ikusten ari garena batez ere kurtsilloak eta prestatzen ditugunean da. Normalean, emakumeak izaten dira, ze emakumea izaten da, bai etxeko kideetaz arduratzen dena, ohikoa, ez dut esan nahi honekin nola behar dunik, ez da urrutitik ere, baina bai egia da, amak izaten direla, pixka bat danak zaintzen dituena. 40-50 inguruko jendea batez ere, nun osasuna iaia pixkat ez den 20 urtekin bezala. Orduan egia da jendeak geroz eta gehiago zaintzen dela, edade hortan, eta adibidez jende gazteak bai kontzientzia aldetikan veganismoa izateagatik edo vegetariana izateagatik, edo baita ere elikadurari atentzio gehiago jartzen diolako, baita ere ikasten ari garelako elikadura ere zaindu egin behar dela gazteetatikan, bai, geroz eta gehiago. Baina nik uste barneratuta daukeula, edo kasu batzutan mintzat, zaintze hori dela porru patata bat jan, edo purea jan, edo jaskoa plantxan, baina horrelako gauzak, ez dakitze puntura arte erresa dan jendek barneratzea. Nik usten dut, guretzako erresa da jendea gerturatu egiten delako. Esan nahi dut, guia ez goaz, hortikan esan ez, etorri zaizte zuentzako ona da, jendeak ja kontzientzia hori hartu du, beraiek inguratzen dire momentuan eta zuk esplikatzen diezu seitana, haragi vegetala, prestatu behar dugu boloñesa batean, ohiko plater bat dan, jendeak esaten du, bida, igual hola jango luke, bai semeak edo bai gizonak, ze azkenean tradizionalak gea, baina bueno, horratik diot, horratik, baina guk egiten duguna da plater orekatuak eta oso sinpleak prestatu. Gu ez gea saiatzen plater arraroak sortzen, ez da? Zopa bat egin dezakegu, zereal pixka bat ezoikoa dena erekin. Arto beltzaren zopa hemen egin gendun. Arto beltza Euskal Herrian ekoizten zen. Baina galduta daun zerbait izan da. Orduan, baita ere alde hortatik, interesgarria da bueltatzea gauza batzuta. Eta nik beti esaten dut, hemen oso ondo jan izan da, baserrietan, baina jendeak badauka alako pentsakera baserrian txerrikia jaten dela egunero, eta hori zegia. Babarruna jaten zian egunero, lekalea jaten zian, eta barazkiak, patata jaten zan, txerrikia jaten zan, txerrikia hiltzen zenean eta zegoenean. Eta arraia, bakaiaua eta lehorra, kitxo. Orduan, proteina animalia jaten zan, baina gutxi, barazki asko eta lekale asko. Eta aprobetxatzen zen dena, eta frutak eta mantentzen zian lehortuta, konpotan eginda, etxekoak, gehigarririk gabe. Hori dena esaten dizuet, gaur egungo 80 urte dauzkaten amon horiek, gaur egungo 50 urteko mediako gizon batekin, osasun batzutan asko ez hobea dutela. Ahuldadea baita ere, zartzaroa, baina osasun aldetik parekatuko nituzkenik. Zingo zaigula? Bai, ez importan, lasen. Hau errezeta itzileko errezeta zen. Hemen sagarra, pasak ja beratuta dauzkagu eta fruitu lehorrak gehituko dizkiogu, bai? Bai. Hemen esneki, esne vegetala daukagu, arroz esnea eta kanela hutsa. Orduan, hau irabiatu behar dugu, baina esne pixkatxo batekin, bai? Bale. Esne guztia botatzen badiozute, zailagoa da. Orduan, irabiagailua jartzen badugu, orduan hemen, hori da. Ze emango jezuzuk? Nik? Bai, gozen zazeikia bestela. Ahora están askatzen. Hoi da, suabe, goiti bera, moitu inbardezu pixkat, Idurra mateitena atatzen. Ez da ateako, da zen. Ez du nusaia askatzen. Hombre, ze ustetu da. Ez da nazioa gure mertxan behizine. Eman. Naiz eta oso likidoa izan esnea, honek gorputza ematen dio. Bai.
Eta orain esplikatuko dizuegu. Urran bat. Oi. Ai, dakar. Lasai. Gehituko diogu beste esnea. Gehitu ingo bat. Bai, gehatu momentu bat. Nahi bazuzuk bota. Orain ja txikituta daukazutela errexagoa da, ja beste guztia gehitu. Dena botako da? Bai, bota lasai. Oso ondo. Bale, ba. Hemen azkenen lortu duguna da alde batetik sagarrak gorputza ematen dio eta zuntza ematen dio. Askotan egiten dira, esango ez irabiatuak baizik eta... Itxine kamarak ez. Ez du harrapatzen, bale. Horrela ise. Likuatuak, bai? Oso modan jarri ziren garai batean. Nik ustean dut, gure aman etxetan... Zuntz asko zutela esate zuten, ez? Ez, alderantzizkoa da. Karo, likuatzen badezu, zuk sagar bat edo laranja bat, gertatzen dena da, likido ateratzen dela, baina zuntza gelditzen da aparte. Orduan, bi gauza daude ez direla hain onuragarriak. Lehenengo zuntza galtzen dezula, fruta horrena, eta bigarrena izaten da azukrea, eta, bueno, fruktosa da, baina azukre bat da, daukana, odolera askoz azkarrago iristen da. Bai, horretik esaten dute fruta osorik jamadura, eta ez zukutan. Zukuan, ze hiru laranjan zukua egiten badezu, hiru laranjen azukrea sartu duzu golpez. Eta horrek normalean kriston piko gluzemikoa ematen duzu, orduan kontu zibili behar da. Horregatikan irabiatuetan, zuk sagar bat, edo melokotoi bat, udare bat, nahi dezun fruta sartzen diozu, eta egiten dezuna da irabiatu. Eta bueno, lixeritzeko ez daukazu murtxikatu berri, baina bentze zuntza hori barneratzen duzu. Bale, horrela, bai, mantentzen da. Eta likuatu zer da, zukua atea bakar. Zukua egiten dezunean, likido ateratzen da. Eta likuadora berdina da. Eta likuadora zan, prozesadore bat bezala. Zuk esprimitzen duzu, baina beti dago filtro bat, nun likidoa bakarrik pasatzen den, eta zuntza gaikaldean geratzen den. Bai? Gainera, super zailak zein garbitzeko. Orduan hemen daukagu sagarraren zuntza, pasak ere zuntza pilo bat daukate, bai pasak eta aran pasak adibidez, orduan, fibra vegetal hori, lixerik eta prozesutarako oso ondo etortzen da, eta fruitu lehorraren energia daukazute, bai? Orduan nahiko osoa da. Bueno, hau listo daukagu, orduan, hau askatzen dugu, eta ja, jartzen dugu, hemen dikan. Txeina? Oso ondo. Ze txukuna gara, bai. Ze kuxida da politia montatzeko. Orduan, hemen karo nik ez nekin olako, zea... Gure mertxan nahi xina ez zuen ezagutzen. Bueno, zergatik prestatu dugu guk horrelako irabiatu bat gaur. Bueno, esan dugu udazkena dela, mendirako ohiturak berriz ere azten dira, ontxobila jumarra dago, bai. Orduan, zer egin dezakegu guk honekin? Bueno, lanera eraman ze, egia da energia asko behar dugula lanean hartzeko. Hau epel hartzeko hotza berotuta... Hau epel hartu daiteke zoragarri, eta hotza hartzeko ez dago inun arazorik. Orduan, guk animatzen zaituztegu zuen mendiko paseetara, zuek erabiltzen dituzuen kristalezko pote zoragarri horiek, guk asko erreziklatzen dugu, osoak ere badauka Instagramen osoa family, gu familian ateratzen geha piknikak montatzen ditugu, eta hori ere posteatu egiten dugu. Eta hori bai ikusten da, Ikusteko umeekin posible dela, eta gainera, elikadura hau ez esaten zu, umeek ere txikitatikan erakutsita, askoz ere errezago barneratzen dutela. Orduan, edaze, moñoini geratzen den gure asunto hau. Gure mendi buelta itxeko ga. Gure mendi buelta edo, zuen planetarako. Eta energia pilo-pilo batekin. Bai, eta osasun berri, eta gantzik gabekoa. Eta azukre gabe. Bai, azukre gabe. Hori, bai. Oso ondo, eskerrik asko, gurekin izateatik. Ez horregatik. Horrengo baten izango zaitugu, ez? Ja, agurtzeko izango da horrengo. Bueno, ohore bat, azkenekotako izatea, ez da txarra. Zuei ere, eskerrik asko hortxe izateatik, eta badakizue, nahi izan ezkeo behintzat, datorren astean, hementxe izango garela. Onein.